modiren mundu barrena, horiek nola erakarri kultura anglosajoia ingelesera, nola erabaki noiz da ingeles hiztuna benetako hiztun eta ez da, bueno, uste dut euskarari ere planteatzen dizkigun erronka batzuk beraiek ere planteatzen dituztela, ez da? Eta bereziki hegemonia nola gorde, eta jendea nola atxiki, eta nola zuzentasun, hizkuntz zuzentasuna eta erabilera nola uztartu, zeri eman lehentasuna eta horrelako kontzeptu batzuk, eta bueno, interesgarriak dira. Esan nahi dut, hizkuntza, eta ja, hasiko naiz pixka batean, PowerPointari eragiten, bueno, Manuel, ez zut denbora kontrolatuko diazu, ze nire joera da asko luzatzekoa. Orduan, denbora erdien pasatekoan, emaia zabeixo. Bueno, pixka bat hitz egingo dut hizkuntzaz, hitz egingo dut kulturaz, hitz egingo dut sormenaz, eta hitz egingo dut elikaduraz. Kontzeptu, bueno, ni topatu ditun berri batzuk tartean sartuta, bai. Gauza asko, bueno, jakinak izango dira, eta, baina, bueno, kontestua emateko nik uste dute ni bentsat esan behar ditut, ez? Hizkuntza, zer da hizkuntza? Bueno, hizkuntzaren gainean ere teorizazio asko daude, segun eta nondi begiratzen den, baina orokortasun batetik begiratuta edo begirada antropologiko batetik esan daiteke edo esaten da. Hizkuntza dena da, alegia hizkuntzatik kanpo ez dago ezer, ez da? Hizkuntzarik gabe ez dago pentsamendurik, hizkuntzarik gabe ez dago kulturarik, hizkuntzarik gabe ez dago garapen gizatiarrik. Bueno, marko orokorrean ari naiz, ez da? Hizkuntza bizitza bera da, hizkuntza kultura da, bai? Hizkuntzarik gabeko kulturarik eredu estandarretan ari naiz, ze horrelakoetan batzuetan, bueno, beste esparru batzutara ere joan gaitezke eta behar bada defendatu hizkuntza gabeko mundu bat existitzen dela, bueno, hori beste debate balitzake, baina gure eguneroko kultura, gizarte, bizitzan, hizkuntza esango dugu dena dela, hortik kanpo ez dagoela ezer, ez da. Hizkuntza bat, bi hizkuntza, hiru hizkuntza, lau hizkuntza, hizkuntza bakoitza nun, hizkuntza bakoitza zertarako. Hizkuntza, beste alde batetik, eta pixka bat behar bada txepetxean teoriak segiz, ba, bi adierazpen, ez da, hizkuntza gu gara, hizkuntza hiztunok gara, bai, baina gara naiz eta gara. Hizkuntza beti da kolektiboa, hizkuntza komunitatea da, eta hizkuntza guk eramaten dugu edo ez doa, bai. Baina, marko bat jarri diezaiogun hizkuntzari. Hizkuntza, naiz eta norberaren garapen indibidualean, kolektiboan eta kulturalean garrantzitsua izan, hizkuntza botereari oso lotua dago. Bai, harreman personaletan eta komunitarioetan hizkuntza bat baino gehiagoko gizarteetan, baina baita ere, eta bereziki gure eredu europearrean, hizkuntza eta botereak hasi bat dira, ezta? Hizkuntza bat, estatu bat eta kultura bat, ez? Hori da Espainia, hori da Frantzia, hori da Alemania, hori da Euskal Herria, ez dakit. Izan beharko luke, ez dakit. Baina hizkuntza eta boterea lotuta dihoaz. Eta normalki, estatu nazio gintzan, hizkuntzaren garrantzia, bueno, denok ezagutzen dugu, hizkuntzaren garrantzia ikaragarrizkoa da, bai? Nazioa sortzeko, bai? Lehenengo estatuak sortzen dira neurri handi batean eta ondoren hizkuntzaren bitartez bereziki, hizkuntzaren inposizioz, hizkuntza baten normalizazioz, nazioak sortu nahi dira, ezta? Hori da Frantziaren eredu garbiena. Badira kontzeptu batzuk hizkuntza eta botereari lotuta, bueno, ba, soziologo batzuk eta ez dira berriak, Bourdieuk erabiltzen duena, ez da, kapital ekonomikotik harago, bai, boterea kapital ekonomikoa baldin bada, kapital linguistikoa ere existitzen da. Alegia,
badira hizkuntza batzuk bere baitan boterearekin duten harreman horretan hizkuntza hori erabiltzeak kapital bat, ez ekonomikoa, baina kapital bat ematen dizu. Alegia, hizkuntza egokia aukeratu izanak ematen dizkizun privilegioak. Eta privilegio horiek dira, hizkuntza batean egindako ikasketak gehiago bali dute beste batean baino, evidentea da. Adibide bat jartzearen, Oxfordeko ingelesezko titulu batek gehiago balio du, ba, Madrideko Complutensekoak baino, ezta? Kapitala ematen dizu, bai? Zure kredentzialak, zure hizkuntzaren balio hori, hori da kapital linguistikoa, bai? Eta botere guztiak bezala, kapital linguistikoa ere, ba, privilegioetan oinarritzen da. Alegia, gaur egun esan daiteke ingelesdun ingelesa ama hizkuntza dutenak privilegiatuak direla, privilegioak dituztela. Europako gainontzeko ingelesa ez lehen hezkuntza, ez bigarren, da hirugarren, igual maila eskasa marrean erabiltzen dugunon aurrean. Privilegio benetakoak, errealak, bai? Boterera iristeko, lanera iristeko, eremuetan ibiltzeko. Azken finean, privilegioak eta hizkuntza eta boterea ari gara hitz egiten hizkuntza hegemonikoaz, ezta? Alegi, hizkuntza nagusi izango den eremu batean, espazio batean, geografia batean, edo geografia virtual batean, edo guztietan hegemoniko izango den hizkuntza, ezta? Hizkuntza hegemoniko izatea, segunetan ondi begiratzen duzu, ingelesetik begiratuta, edo euskaratik begiratuta, ez dira gauza berdinak, ez dira konfunditu beharrez. Baina modu guziz, hizkuntza hegemonikoa azken finean da, gizarte sistema batek, edo egiturak, ematen dizun hizkuntza bat. Nahi baduzu, inposatzen dizun hizkuntza bat. Alegia, aukeratu beharrik gabeko espazio batean mugitzeko hizkuntza bat. Bai? Alegia, hiztunak ez du aukeratzen. Hizkuntza badator. Zentzu horretan esan daiteke, inposatua edo bortxazkoa dela, alegia, aukera librerik ez dagoela, edota, beste irakurketa bat izan daiteke, oxigenoa dela, ez da. Hori dela arnasten duzuna eta kitxor. Hizkuntza minorizatuen kasuan, badago ezaugarri bat gutxinez jundeleko 100 urtean bentsat gertatzen dena. Alegia, gutako gehienok edota gure gizartea elebidun bihurtzen da nenean, ez da? Eta da, hizkuntza minorizatua derrigorrez aukeratu beharra, bai? Aldi berean bigauza on ditu honek. Batetik aukeratu egiten duzula, eta hori, norbaitek uler lezake askatasun ekintza bat bezala, bueno, basarren handiak esatezun hori ez, euskara da gure territorio libre bakarra, edota derrigorrean aukeratu beharraren nekea. Bai, beti aukeratu beharra. Sekula ez, edo gutxietan, oxigenozko egora bat, non lasai, moduz relajatuan, euskaraz egingo duzuna, gauza bat edo beste. Hizkuntza minorizatuaren aukera, hegemonikoan ez bezala, aukera kolektiboa izan behar du. Hizkuntza beti behar du kolektibitatea, ez da? Baina bereziki normalizazio prozesuetan dagoenetan, ez da? Ba, txinatar bat txinan euskaraz ikasten, bueno, ba, aukera gutxi izango du, aukerak eta hori, individuala izan da ere, kolektibo izateko, alegia norekin hitz egingo du, oso goza evidentea, ez da. Alare, hizkuntza hegemonikoan hiztunak ez du aukeratzen, baina aukeratuko esparru ere, beste bat aukeratuko balu ere, hizkuntzak hegemonian segitzen du, bai. Hori da, egoera minorizatuan gertatzen ez den. Hemen dakat, debate hauek nola ez dian sekula berria gurean, baina esaldi interesgarria bat, ba, hain zuzen, bueno, niretzako garrantzitsua den pentsalari batena, Jose Zurmendik, 1977an, ez, nola baite, hizkuntzaren aldeko aldarri bat egin zuen, eztabaida
handia sortu zuen testu batean, ez? Eta berak esate zuen, euskaldun izate ez dela garrantzitsu. Osa, izateak ni euskalduna naiz, ni naiz, ba naiz. Eta ez du arrazoirik behar. Eta behar bada, ez du arrazoirik behar, ze askotan euskaldun izatea, bueno, ba, lehen jodik esan du pixka bat, ez da baina bihotzaren kontuak dira, bai? Norbeak izan ditzazke arrazoi diferenteak, ez da euskaldun izateko, inkluso euskalduntasuna ulertzeko, naiz eta bai, Azurmendik gara hartan eta bueno, hemen gaudenok bai pentsatzen dut, eta nik neu, euskaldun izatea, euskaldun izatea den, ez da? Era esaten du, euskaldun izateko ekin egin behar dela, ekin. Ez da, izan, baizik, egin, alegia, aukeratu, alegia, erabili, alegia, praktikatu, bai? Eta praktika egiteko arrazoiak behar direla. Arrazoiak behar direla eta kontestua aztertu behar dela, bai? Kontestua aztertzeko alegia, hizkuntza bat, bere gizarte sisteman, beste hizkuntzekin harremanetan eta boterearekin harremanetan edo botereekin, botere diferenteak egon daitezkelako, hizkuntza horrek ze egoera du, bai? Eta egoera diogunean, ja nolabait ari gara egituraz, edo ari gara kolektibitate diferenteaz, ez gara ari iztunaren plano individualaz, bai? Ez da nik egin nahi dut, nik egingo dut, ni noraino naiz euskaltzale, noraino naiz koherente, noraino naiz baizik eta gizarteak zer ematen digu, bai? Eta gizarte horretan guk zer egin dezakegu kolektibitate bezala, ezta? Bueno, hizkuntza ekologia aipatzen dut uste dudalako momentu honetan badela diskurso beharrezko bat eta balioa duena eta hemengo askok ezagutuko duzuena, ez? Eta bueno, hizkuntza ekologiak azkenean ez dut esplikatuko, baina neurri batean esaten duna da hizkuntzeak botere sisteman egoera diferentetan daudela eta azken finean hizkuntzaren kontua arazo politiko sozial badela, bai? Ez dela norberarena, baizik arazo sozial politikoa dela. Alegia, hizkuntza politikak behar direla, hizkuntza politikak beti egiten direla, eta ingelesak egiten dituela, eta egin gabe ere egiten direla. Bai? Hizkuntz politiken planoan hitz egiten du, ez? Hori esaten duena. Beste alde batetik, aniztasunaren da berdintasunaren etika bat markatzen du, alegia, hizkuntza guztiak diferente izanagatik, aukera berdintasun bat beharrezko dugu, nolabait sistema ekologiko jasangarri bat desiratzen badugu bentsat, baina, bueno, hizkuntzan ekologiaren teoriak ere baditu aldera diferenteak, ezta? Eta bat da, hizkuntzen arteko borroka baote dagoen, eta hauek batzuk esate dute baietz, batzuk esan dute baietz ez badago, esan pixka teoriaren garapena da, ez? Eta bestea da, hizkuntzen arteko bizikidetza eta kooperazioa ere badagoela. Bereziki Europatik kanpo, nik uste dute. Ertamerika eta Ego Amerikako errealidade linguistikoak naiz eta oso egoera desnormalizatuan egon, hango tradizioa badela, bereziki bertako jatorrizko hizkuntzen eta hiztunen kulturetan, ba, hiru eta lau hizkuntza ezagutzea, ingurukoak, bereaz gainera ingurukoaz, ez? Orduan, bizikidetza eta kooperazioa posible da hizkuntzen artean, bueno, posible izan behar du. Hala ere, kooperazio eta bizikidetza horretan borroka badagoela evidentea da, bai. Eta hizkuntza ekologiaren beste terminoa da babesgunean beharra. Alegia, gune hegemonikoak sortzearena. Alegia, aukera individual librerik egongo ezten guneak sortzea hizkuntza minorizatuentzat. Nola, bortxaz, maitasunez, bueno, ikusiko dugu. Hizkuntzen ekologiaren inguruan sortzen den edo tokatzen zaion esango dugu talka bat da ze gertatzen den giza eskubide linguistikoekin eta hori da bai Euskal Herrian sarritan planteatzen den gai bat bai maila politikoan edo alderdien artean eta baita ere gizartean eta Katalunian ere bai. Ez da
giza eskubide guztiak gure demokrazia liberal hauetan individualak direla. Eta hizkuntzan ekologiak oinarri-oinarrian du eskubide linguistikoak kolektiboak izan behar dutela. Eta hor sortzen da talka dereduarekin, edo Kataluniako inmersio hezkuntzarekin, edo horrelakoekin, ez da. Orduan, bueno, azken aldiko hizkuntzan ekologiako adituek remarkatzen dute hori, ez da. Egitura berak ez du uzten hizkuntz ekologia bat errealitatean aplikatzen. Ze eskubide kolektiboak ez dira kontutan hartzen. Eta uste dut hori badela demokrazia liberalen arazo bat. Eta, bueno, netzako importantea da egitura horren beste alternatiba batzuk edo beste paradigma batzuk funtzionatzeko modu batzuk pentsatzea. Pare bat ondorio hizkuntzarekin. Evidentea dena, hizkuntzaren etorkizuna, besteak beste hizkuntz politikak definituko du. Bai, hizkuntz politika, ulertu dezagun zabalago, hizkuntz politika egiten dute erakunde publikoek, eta hizkuntz politika egiten dugu herritarrok, hizkuntz politika egiten dute gizarteko erakunde autoantolatuek edo zibilek, ezta. Eta beste ondorioa, niretzako importanteagoa, eta da euskararen etorkizuna erabilerak definituko duela. Eta bereziki, kale erabilerak, esango genuke. Alegia, eskolatik, unibertsitatetik eta dagoeneko nahiko konkistatu dituen eremu batzuetatik kanpo. Bai. Bueno, kulturarekin, nola noan goraz? Bueno. Bueno, kulturarekin antzeko goza bat esan dezu dugu. Kultura dena da. Bai? Eta kon hau begira da antropologiko bada, baina eta hori egon gaitezke egun urte honetaz debatitzen, baina, bueno, nik esaten dut, edo ni jartzen nahi zoren alde, kultura dena da, baita ere, naturarekiko gure begirada ere kulturala da. Bai? Gauza naturalik ez dago. Bueno, hau ez dugu debatituko, ez? Ez berezkori, baina, bueno, importantena da, ez beti erekori. Gauzak aldatu egiten dira, aldatu egiten ditugu, bai? Bueno, kultura eta hizkuntzaren arteko lotura evidentea da, txamponaren bi aldeak, bai. Hizkuntza bat, ez da komunikazio tresna huts bat, hizkuntza bat askoz gehiago da, ez da. Hizkuntza bat izan liteke komunikazio tresna, ba, gure hirugarren hizkuntza bat edo laugarren hizkuntza bat behar bada gure ezagutza urri horretan komunikazio tresna bat baino ez da, bai. Oinarrizko harreman batzuk hizkuntza horretan egiteko, baina hizkuntza bat bere baitan beste zerbait gehiago da, bai. Eta hizkuntzaren ikaspena etxetik jaso, eskolatik jaso edo ta heldutan ikasi, logikaz joan behar du hizkuntza horretan sortzen den kultura horren jabekuntzarekin batera. Hizkuntzak kultura sortzen dula esaten da eta kulturak hizkuntza. Harreman hori ezin da eten, lotuta dihoa. Beraz, esan daiteke hizkuntza batek kultura bat elikatzen duela. Bai? Segun ze hizkuntza, halako kultura elikatuko duzu. Bai? Pixka bat hizkuntza eta kulturaren harremana da, gizabanakoa gizartearekin duen harreman berdina. Osea, gizabanakoa gizartea behar du, gizabanako izateko, eta gizarteak egiten du, egiten gaitu, aldi berean, guk gizartea egiten dugu. Horratik esaten dugu, ez da gola ezer berezkorik, ez betierekorik ez. Gaur egungo ikerketa gehienak eta ingelesarenak bereziki, eta ingelesak asko hitz egiten dute hizkuntz plangintzan kulturaren integrazioaren beharraz, eta hizkuntza eta kultura loturaz baino gehiago hitz egiten da kultura hizkuntzan edo hizkuntza kulturan, bai. Hemen pare bate adierazpen Durante antropologoanak oso ezaguna hizkuntzen ikerketan eta kulturetan eta bueno, ba berak esaten du hizkuntza gure iragana, oraina eta etorkizunarekin lotzen gaituen heinean, alegia gure kulturarekin, bai? Hizkuntza gure iragana, oraina eta etorkizuna bihurtzen da. Alegia, atzekorik gabe edo kulturarik gabe nekez lotuko dugula gure hizkuntza etorkizuneko bizimodu apostu edo proiektu batekin, ezta?
Eta beste aldetik, hizkuntza munduarekin, alegia, kulturarekin harremanetan jartzeko tresna da, tresna nagusia mundu osoan zehar, eta hitz egitea bera da bitartekaritza ekintza, bai? Kultura sortzeko, kultura azken finean bitartekaritza ekintza da delako. Bueno, zer den kultura galdetuko bagenu, hizkuntzari lotua jakina, eta gure kasuan, eta batzuetan debate hauetan asko ibiltzen gara, zer da kultura, zer da euskal kultura. Bueno, imaginatu ezagun, hau ariketa bezala, nahi baduzu gero egin edo, hau guke batzuetan ikasleekin egiten genuen, ez da. Mundua bukatzera doa eta zer garen adierazi behar dugu edo sartu behar dugu suziri batean espaziora batatzeko, pentsatuz inork topatu lezakela eta orduan, bueno, eta zu, gu nor gara edo zer gara, ez da. Zer sartuko dugu, zer bos gauza edo sei, zer sartuko dugu, zer salbatuko dugu. Hori da galdera, kultura esaten dugunean. Honekin esan nahi dut, segun eta zer antzun jartzen dugun hor, ikusten dela gauza desberdin asko. Bat, gu zer garen, bi, guk zer izan nahi dugun, eta hiru, kulturaz zer ulertzen dugun. Zenbaterainoko funtsezko eta erdiguneko kontu bade, edo zenbaterainoko duten zerbait dekoratiboan, ez? Alegia, gure identitatea zari gara. Bai, gure identitatea zari gara. Eta uste dut, suziri horretan sartu beharko genukeena, ados jarriko bagina, edo ados jarri beharko ginatekela, nazioa, eta nazioa bestak azertan beti estatuarekin joan, baina komeni garri izaten da. Nazio estatu bat irudikatuko bagenu, plano idealean gutxienez zertan egongo ginateken ados. Plano kulturalean, eta kulturalean dio denean, zentzu zabalean diot. Eta hizkuntzakor zeleku izan beharko luke. Eta hizkuntzarekin lotuta, hizkuntza horretan sortzen den kulturak. Uste dut galdera hori importantea dela. Badira beste bi kontzeptu, kapital linguistiko esan dugu lehen, eta kapital kulturala. Kapital kulturala ere antzeko gauza bada, hau ere, gaur egun erabiltzen den kontzeptu bada, ez da. Eta hizkuntzarekin lotua dijoa, hain zuzen kapital kultura linguistikoa ditze zaio, lehen esaten genuen hori. Zuk ze hizkuntza kultura duzun, gizartean, leko batean edo bestean jarriko zaitu. Eta hor dago galdera bat, denok egin dezakeguna, eta gure gurasoek, edo nire gurasoek bai bentzat, orain dela urte asko egin zuten galdera, nik gure semen hori ze kapital kultura linguistiko emango diegu. Ikastolara bidaliko ditugu edo ez, eta hori da galdera. Eta zergatik pentsatu zuten euskarak, edo ikastolak, kapital, kultural eta linguistikoa zutela gara jertan, etxuenean. Hori da galdera. Nola lortuko dugun euskarazko kultura izan dadin, kapital, kultural, linguistikoa izango dun, gauza bat. Apostu egingo duguna, bai? Beste kontzeptu bat, kultur ekologia. Hau ere, hizkuntzaren ekologiatik eratortzen dana. Antzeko bideiekin, berba sakonagoa eta konplexuagoa, neurri handi batean, baina kultur ekologiaren idea nagusia da hizkuntzaren abezelaxe, kultur ekologian. Kultura gutxitua, gutxitua, esango dugu, egoera gutxituan dagoen kultura batek ze osasun maila duen, adieraziko digu, ekosistema kultural horren egoera zein den. Bai? Eta hizkuntzarekin esaten dugun bezala, hizkuntza minorizatuaren alde egiten den guztia, edo kultura minorizatuaren alde egiten den guztia, gainontzeko hizkuntza eta kultura minorizatu edo hegemonikoen aldeko ekinbidea da. Ez alderantziz, bai, hizkuntza hegemonikoaren alde egiten den guztia, gainontzeko hizkuntza gehienen edo guztien kontrakoa da. Eta hau, idea importantea da, ze sarritan ikusten ditugu nahi bat deklarazioetan uste dute, oraindik ere ez dugula barneratzen. Alegia, zertarako hizkuntza politika, zertarako hizkuntza ekologia, zertarako subalternitatean dagoena lagundu, auspotu eta berdintasun planora ekarri. Bai?
Azkenengo jakinen, utziko jazue, propaganda pixka bat egiten, baina, bueno, bereziki Arkaizkanoren propaganda egingo dutez. Artikulu oso interesgarri batean, esaten du lako, momentu honetan, buru askitasun ekonomikoa, gaurko gure Europa honetan, ezinezkoa denez, ez politikoa, berak esaten du, kulturalki buru askitasunez jokatzea posible dela. Nazio bat bagina bezala. Nazio kultural bat bagina bezala. Eta alegia eta hori nola egiten da, ez da? Bueno, Joan Vinyoli idazleak aspaldi esan zuen, ez da? Katalanez idazten dut hizkuntza minorizatu bat espalitz bezala. Hemen kontzertu batzu sortzen dira, beste mugimendu burujabetza mugimenduetan aspaltik erabiltzen dianak, ez? Boteretzea, jabetzea, alduntzea, alegia nor izatea, bai? Feminismoan, langile mugimenduetan, ekologismoan eta erabiltzen dien kontzeptuak dira, ezta? Alegia gugan sinistea, bai? Eta gugan sinistea eta bereziki gure kulturan, gure sormenean sinistea da, bai? Guk sortzen dugun horretan. Eta ondorio bat, kulturaren etorkizuna besteak beste kultur politikek definituko dute. Eta hau, berba ezagutzen duzu ez, hortxe da, ez da dago, eh? Segitzen du, pozten naiz. Bueno, sormena da bide bakarra. Bueno, hau bere horretan da, bere utxean da, kontestualizatu gabe ere, egia absolutoa dela, bueno, absolutoa da, ez dago egiri, baina esan dezakegu zentzu handia dula, ze sormenaren kontrakoa txikizioa da, ez da? Orduan, beraz, esan dezagun sormena dela bide bakarra. Lehen esan dugu, euskaldun izatea ekitea barin bada, bai, egitea izatea baino gehiago, ekitea sortzea dala esan dezakegu kulturgintza ari garenean. Eta ekiteko arrazoiak behar direla. Bai. Bueno, euskaraz bizitzeko nahia, bir sortzeko kulturaren egokitasuna ni uste evidentea dela, ez da. Lotzen duelako bat arrazoiak eta baita ere bihotza Lizarri aipatuz, Jokinek esan duen bezala, ez da. Alegia, azken fina, aukeratzera behartuko gaituen arrazoiak behar ditugu. Elikatu egin behar gara, zergatik aukeratuko dugu, zergatik sortuko dugu kapital linguistiko eta kulturala, balio erantzia, zergatik ba nahi baduzue egingo dugu zergatik eta honetan debatea hon liteke, baina zergatik ez ditugu produzituko tomate ekologikoak hidroponikoen aurrean. Hori da kapital linguistiko kulturala. Segurazki bai, nik uste dugu historiak ere hori ematen dula. Uste dut ikastolen arrakasta eta guen dela berroi, berroita marrarte. Kapital linguistiko behartu zula, bihurtu zuela, hain zuzen, berrikuntzak, kalitateak, sormenak, eta mundu, edo realidade, edo etorkizun hobeago baten esperantzak. Eta momentu horretan zentzu, berba zentzu osoago bat zuen, frankismo garai batean, eta bueno, egoera oso polarizatu eta oso analizirako oso evidentean, ez da. Gaur egun, gauzak nahastuago daude, baina hala ere, uste dut euskal kulturarekin batera beste zerbait gehiago, plus hori, kapital hori, lortu behar dugula. Behar bada gaur egun ez dela nahiko euskaraz egitea, baizik eta euskaraz zer egingo dugu. Bueno, sormena da bide bakarra, bueno, gure kasuan bide guztiak aktibatu behar dira. Eta bide guztiak maila diferentean, egoera diferentetan, leku diferentetan, espazio diferentetan, adin diferentetan, jende mota diferentetan, ez. Eta, bueno, hemen batzuk
aipatzen dira kontzientzia identitarioa izatearena edo ni naiz edo izan zaitez edo ideologiko soziala legearen bortxa legeak diolako justizia sozialekoa badelako hizkuntzaren eta kulturaren alde egitea hizkuntza ekologiaren etikari jarraituz egoera jasangarri bat lortuko badugu hizkuntzen artean eta euskararen normalkuntza bereziki horti joan barko garelako, demokrazia praktika bat delako euskaraz egitea, baina areago euskaraz egiten ditugu gauza horiek izan daitezen demokrazia ekaritza bat, elkarbizitzarako ezinbestekoa delako hizkuntzen arteko elkarbizitza bat, esplizitatzea, planteatzea eta praktikatu alizatea, erakargarria delako, kapital linguistiko kulturala duelako, asetzen gaituelako eta gozogarria delako. Ase eta gozagarria ez elikatzen gaituelako, baizik eta elikadura guk sortzen deulako. Goi mailako sortzaileek eta herritarrok, bai? Beti izaten da hizkuntza bat ikasteko bi arrazoi daudela eta izan daitekeela maitasunagatik edo bortxa zalegia, egin ezazu euskeraz. Baina eta berriz errapikatuz, edota euskerarekin lotuko dituzun, euskera egon dadila zure bizitzan importanteak diren une jakin garrantzitsu esanguratxo horietan. Bai? Edota biak maitasunez eta bortxaz. Bai? Ta, neurri handi batean, politika publikoak, edo eta gizarte zibilak eraman ditzazkenak hoe dira maitasunez eta bortxaz, ezta? Esan nahi dut, bortxa litzateke legeak ala gintzen du, maitasuna litzateke hori bete dezazun emango dizut laguntza bat, edo bideratuko dugu, laguntza bat eman baino gehiago, markatu ez atori gustatzen, bideratuko dugu modu bat hori lortu dezagoan, bai. Euskararen da kulturan etorkizuna sormen gaitasunak definituko du. Neurri handi batean ni honetan sinestuta nago. Elikadura eta bukatzeko 3 minutu geratzen zaizki. Elikadura izango litzateke sortzen dugun hori zer sortzen dugun, nola sortzen dugun eta baita ere zer ari garen elikatzen. Bueno, hemen puntu batzuk jarriko ditut eta gainetik esplikatuko ditut, ze uste dut gaur egun praktikan badirela eta ondoren etorriko dian eredu praktiken esplikazioekin ulertuko dela. Ezin dut uste dut euskal kulturgintzak espazio libreak edo liberatuak behar dituela. Alegia, oxigenoa. Alegia, aukeratu beharrik ez izateko guneak, gune hegemonikoak, bai? Euskararen gainean aritzeko baino, euskaraz beste zerbait egiteko. Eta zerbait hori importantea da eta nola egingo dugun baita ere. Uste dut behar dituela eta badituela merkatutik kanpoko espazioak. Alegia, salerosketatik kanpo geratuko dira espazioak. Uste dut nolakotasunean ezinbestekoa dela parte hartze prozesuetan oinarritzea. Gaur egun ez dagoela beste bueltarik. Eta parte hartze prozesuak prozesuak dira, luzeak dira, sakondu egin behar da, ez da bakarrik bozka bat botatzea. Ez laburtetik behin, ez hilabetero bozkatuko bagenu ere, zerbait gehiago da. Eta parte hartzetik partaidetzara igarotzea. Partaidetzara, identitate modura ulertuta. Bueno, gaur egun, badia, identitatea gauza guztietarako erabiltzen den hitz hori, ez da, eta oso ondo definitzen ez dakigun horretan, ez da, baina identitatea aldatzen ari dela esaten da, ez, garai batean identitatea zen nola baite jatorriz edo txetik edo hizkuntzaz edo jasotzen duzun hori, mogitu ezin zen mundu horrek, ez da, banera aitonaren identitatea, jaiozan egunetik bazekien, zer izango zen, zer lan egingo zen, non biziko zen, asegurazki hori ja, amarrurtekin bazekien, ez da, identitate mota hori. Eta erora identitateak aldatzen joan direla, ez da, azken urteetakoa edo azken aurreko urteetakoa,
konsumoak ematen duela identitatea. Zer erosten duzun, ematen dizu identitatea. Zer arropa, zer kotxe, zer bizimodu, bai? Eta horren ondotik dator beste identitate mota bat, eta esaten da, identitatea parte hartzeak ematen duela. Bai? Parte hartzen uzten didaten toki horretakoa naiz. Hori da, antza gaur egun indarra hartzen nahi dan kontzeptu bat, ez da? Gure inguruan egin. Orduan, parte hartzetik partaidetzara. Parte hartze prozesuak lan tresna gisa. Bai? Gobernantza modu berria, erabakiguneen sozializazioa eta publifikazioa, erakunde publikoen guneak eta herritar antolatuen edo gizarte zibilaren arteko topaguneak berdinetik berdinera eta erabakiguneak espazio horietara eramatea uste dut iritsiko den kontu badela eta iritsi behar duen kontu badela, kudeak eta partekatua, publikotasunaren definizio berri bat, publikotasuna ez da bakarrik, eta Euskal Herrian oso ondo dakigu, ez da bakarrik estatala edo erakunde publikoek egiten dutena, eta hori Euskal Herrian ondo demostratu da, nahiz eta ba, iparraldean zehaskarekin gertatzen dena han ez duten ulertzen, bueno, frantsesako ona dia publikotasuna estataletik berizteko, ez da, baina zertan publikoa, ikastola bat ez ote da publikoa, sare publikoa, aina, hori uste dut debate hori ere eman behar dela, kudeak eta partekatua eta boteregintza partekatua. Artikulazioa, artikulazioa maila guzti guztietan, herri auzo mailako sortzaile, eragile, herritar, talde desberdinen artean, horrelako ekimene ereduak badira, besteak beste lasarte horian egiten dutena, herritar antolatu eta tokian tokiko gehi goragoko administrazio guztien artean. Aspaldi badia teoria batzuk, ez dira berria esate dutena administrazioak produktore izan behar dula, bai? Eta eragileek, nolabait, aintzindaritza hartu eta beharrak, proposamenak, egitasmoak jarri mai gainean eta administrazioa hoien produktore izan, ez da? Artikulazioa beste subalternitatean dauden beste mugimendu batzuekin. Koherentziak eskatzen digu, nik uste dut ala dela, hizkuntzaren euskararen defentsa, berdintasunaren defentsa dela, eta beraz eskatzen digu bestelako berdintasun borrokekin. Elkar elikatzea, artikulatzea, eta elkarrekin bideak egitea. Alde horretatik, bi hitz feminismoa eta euskararen inguruan, nik uste dut oso borroka parekoak direla, bai menperakuntza nola bizi duen hiztun batek edo emakume batek oso parekoak dira, oso erraz elkar ulertzen garela menperakuntza sentimentu horietan, individual eta kolektiboetan. Eta beste alde batetik, eta hau ez dugu orain sakonduko, baina hizkuntzaren autuan generoaren ezaugarriak eragin garbia dula, hori nahiko gauza evidentea da. Esan nahi dut hizkuntza batek prestigioa eman edo kentzen dizun heinean, segun eta gizartean ze prestigio beharra duzun, hizkuntza bat edo beste aukeratuko duzu, eta hori Euskal Herrian ere ikerketak egina daude aspalditik horren bueltan, ez da. Zergatik, orain dela ez dakit zenbat urte, emakumezkoek gehiago jotzen zuten adintarte batean, espainolera, euskaldunak izan da, bueno, genero osagarria zegoen, edota gaur egun ere, segun ze tokietan, eta ze adinetan, eta bueno, hemen datuak eta milaka daude, orduan enaiz gehiago ausartuko, baina itxura batera, demagun 10 urte bueltako neskek gune euskaldunetan errezago jotzen dute mutilak baino gaztelerara, eta aldiz adolescentzia mailan leku batzuetan bentzat neskek gehiago usten diote hizkuntzari mutilek baino. Hor badago genero zera bat, prestigio soziala eta berearen norberaren lekua gizartean markatzeko momentua. Bai, besteak beste feminismoaren borrokak ere, nola baite borroka autonomoak
plaza publikoan txertatzearena edota borroka eraikiak, ez? Bordiuk esaten duen hori, borroka eraikiak sortzearena, uste dute ikasteko mokoa dugula, ba, hizkuntzaren da kulturaren normalizaziotik. Lehen esan dut momentu batean, ez da, ba, demokrazia liberal batean arazo handiak sortzen ditula hizkuntza minorizatu baten eta kultura egoera minorizatuan dagoen kultura baten aurrera bideak. Bai? Bai sorkuntzan, baina bereziki kontsumoan eta horra iristeko bideetan eta erakargarri izateko horretan. Zaskotan esaten dugu, erakargarri izan behar dugu. Erakargarri izatea, beste gauza gehiena bezala, oso gauza ez da subjetiboa, oso gauza ideologikoa da. Oso gauza ideologikoa da, bai? Subjetiboa eta ideologikoa. Kontrasankorrak izan daitezke, baina gure subjetibotasuna oso ideologikoa da, bai? Eta Euskal Herrian bertan, bereziki euskal kulturatik urrun bizidan jende asko dago, gehiengoa izango da, eta hor badago gustuaren edo kalidaderen zentzuaren edo zer den erakargarri edo zer den ederra, hor badago begirada ideologiko bat. Bueno, guk geuk ere izango genukena, ezta? Baina badago begirada ideologiko bat. Alegia, aurretik goaz, txiki, eskaz eta horrelako adjetiboekin, ez? Eta orduan beti esaten denean, ez, Arriagan zokian ezin da oso zaila da euskarazko antzeslan batera batez, ez du kalidadea batean. Bueno, ikusi ezagun, nondik ari garen hori esaten, bai? Zer den kalidadea, ze ideologia dagoen horren atzean, ez? Horregatik, esaten genuena da, bueno, pixka bat aurrera egingo dut, hizkuntza hemen bukatuko dut. Hizkuntza eskubide kolektiboak, giza eskubideak, bestelako eskubide kolektiboak eta sormena defendatu eta garatu ahal izango diren paradigma baten beharrean gaudela. Eta paradigma hori izan daiteke partziala, o izan daiteke partzialez, gauza orokorrago bat egitea. Eta, bueno, hemen bukatuko dut hiru ondoriorekin, bai? Herrigintzaren etorkizuna euskararen eta kulturaren egoerak definituko dula, alegia nazio kulturalak, bereziki. Hizkuntzaren erabilerak, sormenak, politika, bereganek eta komunitate egintza gaitasunak definituko du euskararen eta kulturaren etorkizuna. Eta azkenik, komunitate egintza, herrigintza eta justizia egintza, euskararen borroka dela. Eta mentxutzeko. Eskerrik asko.